datorren ekainaren bortzean, igandearekin, Amaiurko bataiaren bortzeungarren urteurrena gogoratzeko ekimen nagusia eta zentrala izanen da. Igande horretan, gertatutakoa eta iragana gogoratzetik haratago, burujabetzaren aldeko besta herrikoi eta erraldoia ospatuko dugu. Amaiuraldian ez goaz soilik historiaz aritzera. Amaiuraldian historia idaztera goaz. Gure herriaren memorian, guztion ekarpena eta indarrarekin data hori zizelkatzera goaz. Bortzeungaren urteurrena baliatuz, etorkizuneko burujabetzaren aldeko olatua gaurdanik egi bihurtzeko. Amaiurko bataian askatasunaren alde bizia emandakoei betiko argia zor diegulako. Burujabetza askatasuna delako. Ekainaren bortzekoa itzordu ahaztezina izanen da, historikoa. Iragana, oraina eta etorkizuna elkartzen diren Amaiurko zelaietan topo eginen dugu.